Bai, entzuten da, orain itxoin beharko dugu momentu bat, eta... Bueno, orain ondo ez, badirudi... Venga, ba orain bai. Hasiko gara aztergaien zerrendakin, lehenengo puntuarekin. Aprobación si procede el acta correspondiente a la sesión ordinaria celebrada el 4 de diciembre de 2025, zalantzaren bat. Bozkatuko dugu orduan, baiezkoak. Vale, bigarren puntuarekin joango gara, dación de cuenta de los decretos 798 al 895 y del 1 al 26. Bueno, ahora cada vez habrá menos porque, bueno, ahora con las delegaciones de Junta, pues ya está llevándose todo, prácticamente toda Junta. Entonces, bueno, hor, hor daude. Vota, bai, Decreto 13, bai. contrato menor, IMSA Gestores Europeos. Esta empresa está haciendo todos los años. ¿No es contrato recurrente? Mm. Se va a licitar, lo único que el problema es que había muchas subvenciones, ¿no? Sí. Son subvenciones, en realidad no es un contrato de servicio, digamos, es que ellos te consiguen, ¿no? El dinero. Entonces están tramitando, tienen muchas subvenciones tramitadas a medias, como por ejemplo la hemos conseguido de Udalereike actualmente y la del EVE. Entonces, bueno, lo que tenemos ahora preparado es para sacar la licitación de este servicio. Pero bueno, sí que hay varias subvenciones que están ahí colocan que hay que sacarlas. Bye, bye. Pero es que el contrato es al límite del contrato menor y vamos, se está pagando una factura todos los años. Vamos. El año pasado. Sí. Hori da, bai. Sí, que ahora lo que hay que hacer es licitar, pues sí que es verdad que tenemos ahora todavía dos subvenciones colocan que están tramitando ellos, haciendo toda la tramitación de... Bai, besteren bat. ¿Listo? Vale, va, hirugarren puntuarekin joango gara. Dación de cuenta de los acuerdos de la Junta de Gobierno, zalantzaren bat. Ese es, vale, laugarren puntua, dación de cuenta de los informes de sostenibilidad de las modificaciones. Zalantzaren bat honi buruz. Vale, va, bosgarren puntuarekin joango gara. Aprobación si procede la modificación de la ordenanza municipal reguladora del Servicio Público de Control de Limitación y Ordenación de Estacionamiento Regulado de Vehículos. Bueno, hori guztion artean landu genuen, ez? Lo trabajamos entre todos y todas. Y sí que es cierto que os comenté el otro día, ¿no? Que había un apartado que estamos revisando todo bien, pero bueno, en principio es un apartado que aparece solo rosa, que aparece solo la zona rosa, y ahí habría que especificar que es también la zona verde y la zona azul, que no se limita, eso es, y la roja, que no se limita únicamente a la zona rosa. Y estamos haciendo la modificación antes del boletín, si estáis de acuerdo, antes del boletín se os reenviará para que le echéis un vistazo, ¿vale? Con esa modificación. Mm. Zalantzaren bat honi buruz. Bai, bota. Bueno, hasi aurretik. Aipatu dituzun moldaketa horiek, beste gunean aipatu zintula, sería en el artículo 7 komentatzen denean el régimen horario y todo eso, edo beste toki batean. Eta hori zehazki zelan geratzen da? Bai, urriaren 18. Asteburuetan izango dela. Du arrosa bakarrik. Izango dela asteburuetan, baina lekuzietan. Vale, asteburutan da guztia. Asteburutan izango da, maiatzaren 15-tik ekainaren 15-era asteburutan. Vale. Gero, hortik aurrera, ekainaren 15-era izango da urtean zehar asteburutan. Eta gero, ekainaren 15-tik urtearen 15-era asteburutan. Baina bertan agertzen da bakarrik arrosa. Agertzen da arrosa bakarrik. Vale. Zeinak jota jartzeko izango da. Vale, hor koloreak gehitzaz aparte baita ere, o sea, agertzen da como, ez dakit zelan dagoen azalduta, se aplicará únicamente, igual únicamente hitz horiek baita ere, lian...
Bai, erredakzioa ikusi genuen hori gaizki zegoela, gainerakoak, bai, hitzen bat, ez, interpretazio, izan daiteke pixka bat konfusoa horregatik. Baina, bueno, aldaketa bi horiek egingo ditugu, edo aldaketa hori, eta bidaliko dizuegu, bale? Boletirinera eraman baino lehen. Orduan, nola nahi dezue, idazlana zela, nola nahi dezue, el segundo fin de semana de mayo hasta el segundo, ez jarri ekainaren 15. Hori da, bai, hori komentatu genuen gainea, bai, justo agertzen da, aurtengo data, uste eta 14 edo alako zer, baina beste urte batzutan izango da beste bat, orduan, hori moldak eta hori bai, hori komentatu genuen, bai. Vale, eta, bueno, pizkate azaldu nahi dute gu abstenituko gara, eta, bueno, azalpena da, ez dugu kontra moskatuko zen, hemengo moldaketa batzuk gu ados gaude, eta baita ere horretan parte hartu dugu, eta, bueno, baina ez dugu alde ez dara boskatuko zen, badaude gauza batzuk uste dugunak ez daudenak oso ondo definituta, guri gutxenez aizkigunak oso argi geratzen. Pizkatolan, bueno, ez dakit, errepaso txiki moduan, hori, daten kontuarekin, moldaketaekin ados gaude, zen guk OTA implantatu zenetik daten asuntoa, ez buru batzuk eitzen horren alde egiten den, eta, bueno, moldaketa hau egiten badira, moldaketa horren alde gaude. Gero bonoen murrizpenarekin baita ere ados gaude, zen, bueno, 2 bonoko eta 2 bakoitzeko ez dinulako zentzurik, eta, bueno, incluso aurtengo temporada bukatu ostean, incluso baloratu daiteke ja horrekin nahikoa den, edo, baina, bueno, bai, murrizpen horrekin ados gaude. Gero, uste dute, modapen nagusena dela erresidenten kontua, ez? Ados gaude hor zeu zer egin behar dela, zeren plentzian egin dituzten moldaketen ostean, justo hor mugako auzotan eragina nabarmena da, eta zeu zer egin behar da horri erantzuna moteko, baina ez dakit nik, testuan edo ordenantza honetan argi geratzen den zer den, edo residentetaz hitz egiten dugunean zer den. Nik gutxienez ez dute bat ere argi. Ez dakit ondo, uste dut ez dagoela ondo definituta, eta ondo ez badugu definitzen, pues, bueno, gertatu daiteke hemen itxasbideko, gertatu zen moduan, con lo de solo autorizados, batzutan hor interpretaziorako tarte handia dago, eta baita legazio jartzeko, edo... Claro, guk residente hitza erabiltzen denean, ez dakit, ari garen hitz egiten bakarrik erroldatutaz, herri osoko erroldatutaz, auzoko erroldatutaz. Testua normalean agertzen da, jartzen du, como pone, abonados, ez dakit zen agertzen den, zona de personas abonadas. Hori, nik irakurrita, ulertzen duena da, orain arte, abonatuta zegoen edonor, parkatu alko duela bertan. Eta orduan, ez dakit moldaketari dagoen berez... Bertan izango dira erroldatuak bakarrik, baina herri osoko erroldatuak. Zegatik azkenean bertan egiten badegu, hemen izango da, diferentzia bat egingo dugu, leku batzuetako biztanleekin ez, batak eta bestiak, ez dituzte izango eskubide berberak, ez? Adibidez, eskatuko dute adibidez, eta zegatik ez itsasbideen edo tribinun edo beste kale batzutan, zegatik ez dakago aukera hori, ez? Eta orduan gu pentsatzen dugu eta horregatik egin dugu eta komentatu genuen, ez? Moldaketa izan bar dela biztanleri guztiantzako herriko biztanleria, esan nahi dut erroldatuak bakarrik, hori da. Baina hemen jartzen duena ez da erroldatuak, jartzen duena da abonatuak. Bale, bazdakit. Bai, baina erroldatuak izan behar dira. Erroldatuak bakarrik. Nik uste dut zentzua izango lukela erroldatuta sari bagara egiten zen. Bai, abonatu guztia. Ikusi testua, baina erroldatuak da, bai. Bai, komentatu eguna hasieratik, ez? Erroldatuak horregatik jartzen da bertakoentzako zonaldea, hori da. Eta horregatik jartzen da beste kolore bat, ez? La rosa, bertakoentzako eta erroldatuentzako bakarrikan izango dana, hori da. Hori da. Vale. Eta gero ja pizkat, beste bi kontu pizkat orokorragoak edo komentatzearren, hau zela aukera bat berriz ere igual, prozesu parte hartzaile bat aurrera eramateko, ja ez dagoela denborarik, ez? Jartzeko martxan hau aplikatu aurretik, heltzeko udara. Baina ez dakit, igual uda ostean, egiten bada, aurtengo moldaketen valorazio bat, valorazio hori izan daiteke baita ere prozesu parte hartzaile baten bidez, ez? Jendearen iritzea jasotzeko eta bar, eta baloratzeko neurri hauek nahikoak izan diren, edo ez. Eta hurrengo urteari begira,
herritarrekin erabakiak hartzeko. Bai. Eta azken kontua, uste dut ja askotan komentatu dugula, eta printzipioz ulertzen dute zuek baitera ados zeundetela, hau zala publifikatu balko genuken zerbitzutako bat, eta igual, badakite urte batetik bestera zen dela egin, bar dela lan bat. Bai. Pues igual urrengo urteari begira, horri buelta bat emanako zitzaion. Bai, bueno, hemen prozesu parte hartzailearena eta valorazioak hori komentatu genuen, ez? Azkenean izango dela, bonoak entzarena eta hori un poco prueba error, ez? Azkenean begiratu eta ikusten badegu ez dela nahikoa, beste aldaketa batzuk egitea urrengo urteetan. Abonadas residentes. Vale, gaztelaniaz jartzen du residentes, justo puntu hortan, Ja, bai, izan behar da, bertokoa edo, bai. Bai, erroldatuak hori da. Artikula bosgarrena, eta bosgarren bost, zona de persona abonadas. Vale, en esta zona solo se permite. En esta zona solo tienen permitido el estacionamiento los vehículos de las personas usuarias abonadas, entre paréntesis, residentes. Entonces, Zergatik ez da jartzen orduan zona de personas residentes. Zona de vehículos residentes. Bai. Es personas. A especificar, baina, bueno, hori. Dinote ondo egotzeko, bueno, azaltzeko, vehikuloak, ez dira personak, vehikuloak, baina erroldatuak. Jartzea ez da abonadas. Abono hori ez da existitzen, berez. Eta gero, plano ikustean, badago eremu bat Andramari Baselizaren aurrean, dagoena, hau bertoko biztanleak aparkatzen direna, baina orain ez dago margostuta, ez dago, ez dakigu zergatik, geratu da otaren kanpo, eta bueno, gero udan betetzen da kanpotarren kotxeekin. Goiko partean, bai, badago aparkaleku bat, sortzi. Bai. Bialiko dizu hau, bale? Bale, hortik zalantzaren bat, zer komentatzeko? Ez, bale, bozkatuko dugu, bai. Zer onartuko dugu? Baldintzatuta bihar jasoko den testu hori onarpena ematen zaionean? Yo entiendo que hay que aprobar condicionado que mañana estéis de acuerdo con el texto. Si no, no estamos votando el texto porque estamos corrigiéndolo sobre la marcha. Entonces, no queda claro. Yo aprobaría el acuerdo condicionado a que mañana los dos grupos municipales estén de acuerdo con el texto. Si no hay acuerdo, no está aprobado inicialmente, ¿vale? Y hay que devolverlo a comisión informativa. Vale. Bai. Bai, komentatu dut, azten dugu idea, bai. Bueno, orduan orain, bai, horrekin bozkatzen dugu, eta bihar altzen dugu aldaketa txiki horiekin. Vale, baiezkoak? Gehiango zenatzen. Bueno, abstentzioak? Eta ez dago ezkorik. Vale. Seigarren puntuarekin joan gara, aprobación de la modificación de la ordenanza municipal. Ez barkatu, beste testu hartu detela, ez ondo dago. Aprobación de la modificación de la ordenanza municipal reguladora de tráfico, usos y seguridad de las vías públicas. Hori komentatu genuna, ez? Azkenean legediaren inguruan aldaketa batzuk, gero sartzen zan bebai tema patinete elektriko eta guzti hori, eta aldaketa legalak batez ere. Ez dakit zalantzaren bat honi buruz. Zabez, bozkatuko dugu orduan, baiezkoak. Batez onartzen da. Vale. Zazpigarren puntua, aprobación de los incrementos retributivos 2025-2026 y de determinación de la efectividad del correspondiente a 2025 del personal del servicio público. Zalantzaren bat honi buruz. Zabez, vale, bozkatuko dugu orduan, baiezkoak. Batez.
Zortzigarren puntua, aprobación de la modificación de la plantilla orgánica 2026, funcionalización personal laboral, beste egunean komentatu genitun, ez? Zeintzuk izango zian pertsonak, eta hori, azkenean pasatuko dira laboraletik funtzionario izatera. Pasarán de ser laborales a funcionarios. Zalantzaren bat honi buruz. Vale, bozkatuko dugu orduan, baiezkoak. Hau batez unatzen. Vale. Orain jungo mozioakin. Vale. Orduan, dakagu EH Bildu sartutako mozio bat. Orduan, bozkatu behar dugu urgentzia hori sartzeko, ez? Pleno hontan. Eta bueno, gero onartzen bada, minutu batzuk emango ditugu, komentatzeko eta gero bozkatzeko, bale? Orduan, bueno, urgentzia bozkatzeko baiezkoa, bueno, zalantzaren bat, norbaitek? Vale, baiezkoak. Ederto, itxoiten dugu onartzen da, itxoiten dugu pixka bat, komentatzen dezute, eta komentatzen dezuten ebezu, itxoiten dugu momentu bat, eta 5 minututan, Ekoten dugu? Ez? Vale, orduan, ez dakit irakurri nahi ez dute. Mozioa. Metro Bilbaoko zerbitzu publikoen instalazioari buruzko bideragarritasun azterketa berri bat egiteko eskatzeko, gainazaleko geltokiak eta integrazio teknologikoa barik kontuan hartuta. Kontuan hartuta, bat, Metro Bilbaoko 30 urte bete ditu zerbitzuan, 1985ean inauguratu zenetik, eta geltokiek jatorrian hiri inguruko garraiorako diseinatuak, ez zuten erabilera publikoko osasun zerbitzurik izan, arrazoi historikoak zirela eta. Bi, 2016ko azaroan, Bizkaiko Batzar Nagusiek erabaki zuten Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzea metroaren zenbait geltokitan zerbitzu publikoak jartzeko aukerari eta bideragarritasunari buruzko azterlan bat egiteko. 3, eskaera horri erantzunez, Metro Bilbaoko geltokietan zerbitzu publikoak instalatzea bideragarria ez dela justifikatzeko txostena egin zuen 2017ko martxoaren 20an. 4, txosten horrek ondorioztatu zuen osasun zerbitzuak instalatzea ez zela bideragarria. 3 arrazoi nagusirengatik. Espaziorik eza, Metro Bilbaoren proiektu funtzionalari larriki eragitea eta egikaritzeko eta ondoren mantentzeko kostu neurrigabea. 5, 2017ko azterlanak geltokien ezarpen kostuak kuantifikatu zituen. Geltoki berrien kasuan, zerbitzu publiko bakoitzeko kostua 185.000 euro ingurukoa izango zen, mantentzeranak zenbatu gabe, eta lehendik zegoen estazio bat indusketa bidez teorikoki egokitzeko kostua 300.000 euro ingurukoa izango zen komun bakoitzeko. 6, 2017ko txostenak adierazi zuen Metro Bilbaoko batezbesteko ibilbidea 6,45 kilometrokoa zela, eta batezbesteko bidaia denbora 10 minutukoa zela, eta datu hori erabili zuen komunen beharra zalantzan jartzeko. Hala ere, funtsezkoa da 75 urtetik gorako herritarrak hartatzea. Erabiltzaileen 25 inguru ziren garai horretan, eta etengabe hasi den taldea da. Bidaiari horientzat eta bilbide luzeagoak egiten dituztenentzat, adibidez, linea osoa Plentziaraino, edo premia larriak dituztenentzat edo arrazoi medikoengatik osasun zerbitzurik ez izateak zerbitzuaren kalitatea murriztu du. 7, txostenean aipatutako zailtasun tekniko nagusiak eta kostu handiak lurpeko edo tunelpeko estazioen berariazko diseinuarekin, hala nola, aitzula 80.000 euroan luzatzea, eta ebakuazio bilbideekiko interferentziarekin lotuta daude. Hala ere, txostenak ez du sakonean aztertzen azaleko estazioen eta tunelik gabeko estazioen bideragarritasun teknikoa eta ekonomikoa. Horietan, zailtasunak egingarriagoak izan baitaitezke. Adibidez, Plentziako linearen goiburuetan. 8, txostenaren antzinatasuna 2017, saneamendu sistemen aurrerapen teknologikoak, segurtasuna, vandalismoa arintzeko eta konponbide arkitektonikoak kontuan hartuta, beharrezkoa da egungo egoera eta konponbide malguagoak ezartzeko aukera berriz ebaluatzea. Proposatzen da. Gorrizko udalak garraio mugikortasun eta turismo sailari eskatzen dio egin beharreko kudeaketak egin ditzala Bizkaiko garraio partzuergoaren eta Metro Bilbaoren aurrean beste azterlan eguneratu
eta zehatu bat egiteko. Metro Bilbaoko geltokietan zerbitzu publikoak instalatzeko aukera eta bideragarritasuna aztertzeko. Honako irizpide eta ikuspegi hauek kontuan hartuta. Bat, azterketa estrategikoa eta partziala. Azterketa erabilera publikoko osasun zerbitzuen ezarpen selektibo eta estrategikoko eredu batean zentratzea. Nahikoa liteke 4-5 geltokitatik behin eta metro linea bakoitzaren adarretan bakarrik. Bidai luzenetako beharrak asetzeko. Geltoki guztietan instalatzea aurreikusten duen eredu baten ordez, zerbitzua maximizatzeko eta kostu osoaren gehikuntza masiboa saihesteko. Lurpeko 26 estazioetarako aipatutako 5 milioi euroak bezala. 2. Tuneldu gabeko estazioen bideragarritasuna. Lurpekoak ez diren estazioetan, tuneldu gabeak, lur mailan azalera edo espazio handiagoak dutenak lehenetsiz, adibidez linearen burualdekoetan, bideragarritasun teknikoak eta ekonomikoa berariaz aztertzea. 3. Sistema adimenduen implementazioa barikarekin. Komunetarako sarbidea errazteko, txartelen balioztatze ilara baino lehen badaude, eta zerbitzu horietara barik txartelaren bidez sartzeko aukera emateko aukera tekniko eta operatibo berritzaileak aztertu beharko lirateke. Sistemara berriro sartzeko aukera emanez, zigorrik edo txartel bikoizturik gabe, denbora mugatu batean. 4. Kostuen eta arriskuen eguneraketa. Implementazio eta mantentze kostuak berriro ebaluatu beharko lirateke, teknologia modernoen argitan. Eta segurtasun eta vandalismo arriskuak minimizatzen dituzten sistemen ebaluazio sakonagoa egin beharko litzateke. Baita, ebakuazio prozedurekin eta odi elektrikoekin interferentziak ere. 2017ko txostenean identifikatutako oztopo nagusiak izan baitziren. Vale, mila esker. Orain bai, bozkatuko dugu, ez? Honez dakit zer komentatu nahi dizuten. Vale, bozkatuko dugu orduan mozioa, baiezkoak. Abstentzioak? Vale, eta ez dago ezezkorik. Bai. Vale, eta ez dakit galderaren bat, zalantzaren bat. Zeo zer da, baldin bakazute bederatzigarren puntuarekin. Supongo que todos tenéis el tema del cuarto plan de igualdad que envió David hace tiempo con todos los documentos de los datos del el informe de diagnóstico, los informes y demás de la Mancomunidad de Uribe Costa. A ver, vale. Bueno, a ver, el cuarto plan de igualdad se ha estado elaborando durante el pasado año 2025, desde abril, poco más o menos. Se envió una encuesta ciudadana, se hizo también, lo hizo EDE, la empresa EDE, o lo está haciendo, lo ha terminado EDE, la empresa EDE. Se estuvo con el Consejo de Mujeres para poder hacer valoraciones. Se estuvo también en el Antalde de Berdintasuna de la Mancomunidad, de los municipios de la Mancomunidad. Entonces ya a partir de septiembre se empezaron a pedir ya documentos a los ayuntamientos para poder aportar datos para el diagnóstico antes de partir luego al hacer el plan de igualdad, el propiamente dicho, el cuarto plan de igualdad. Los documentos que mandó David en diciembre, estaba ya el diagnóstico, estaban los informes, estaban todo, y el borrador del plan de igualdad para, pues si se quería hacer aportaciones o si queríamos hacer algo. El tema, y el otro día lo ha actualizado porque ya se ha mandado a Emakunde, se mandó a finales de año para poder coger la subvención. Había que enviar el borrador a Emakunde para que haga sus verificaciones y sus aportaciones. Se mandó ya a Emakunde y se ha aprobado ya, se llevó a comisión la semana pasada y se aprobó ayer en pleno el cuarto plan de igualdad. A lo que voy, en el diagnóstico se pedían los datos a los ayuntamientos. Y el único ayuntamiento que no ha aportado los datos para el diagnóstico ha sido este señor Ayuntamiento de Gorli. Y no sé por qué.
Esto se empezó a primeros de septiembre, se estuvo pidiendo las fichas a los ayuntamientos de todos los datos para poder hacer ellos luego todo su diagnóstico con las segregaciones que ellas han hecho de un montón de cosas. Y del único ayuntamiento que no se han recibido datos para poder hacerlo ha sido de Gor. Quizás porque la dirección de la secretaria no es la del anterior secretario municipal y no ha recibido nada. No he recibido absolutamente nada de la mancomunidad. Yo no he recibido Se hizo nada. a través de alcaldía y bueno, y yo le he aburrido al señor alcalde diciéndole, por favor enviar los datos, por favor enviar los datos, por favor enviar los datos. Así como el otro día también mandaron de la Manco algo, ya he reenviado para que por favor se rellenen, porque muchos de los datos, aparte de políticos, eran técnicos. Y ahora también. primeros de año ha habido que hacer también de Ingurumena. Supongo que una ya lo sabrá. Eso es. Y luego ahora han Pero mandado de estos, otra pues, cosa. Pues ya te voy a mirar, porque igual. En el diagnóstico se ha Mm. quedado Gorlitz a cero, o sea, Bueno. faltan los datos de Gorlitz. Miraré porque justo hoy además hemos mandado los datos de otra cosa para la mancomunidad que han pedido. Claro. Eso es, entonces ya voy a echar un vistazo. Si igual nos ha mandado el correo o el documento. ¿Vosotros no tenéis nada de lo que estoy hablando? Pues, Rola, te paso ahora mismo la carpeta, la que ha ido a pleno, porque ha sido lo último de... Yo no recibo nada. Yo como secretaria de ayuntamiento no recibo nada de este tema de mancomunidad. Así que Vale. habrá que actualizar los correos electrónicos. Ok. Bai, guk eskatu genuen duela, ez dakit, pleno batzuk jardinaren inguruko informe bat, eta hori jaso, nik uste dut ez dugula jaso. Hori jasotzerik dugu. Bai, ez dakit, izan zen egun behariko zen egula, eta zain gaude.